for the enemy. Laster joango gara gai umorezkoagoetara, baina gai serio samarra jarri behar dizut. Bai, aste batzuk bazkaltzen duzunean ohitura daukazu egunero telediarioa ikusteko. Baina badira aste batzuk Melillako imaginak ikusten dituzunean telebista amatatu egiten duzula bazkaldu ahal izateko. Horixe duzu, jaia. Ohitura hori sartuan eukan ara kontuak zer diren, bazkal orduan informatzea oso gustoko nuen lehen. Melillakoa ikusi eta pixkat hausnartu ondoren, uste gabeko korapilo bat ipintzen zitzaidan hemen. Ta egunero jan eta gero botaka egiten nuen, laraidara, laraidara, botaka egiten nuen. Melillakoei begira sarri, busti izan zait matraia. Patata bat janta sabelean sentitzen nuen metraia. Alambretatik zintzilikatu olako persona zaila, nire persona arruta naizta ulertzea nuen zaila. Eta ispilu bilakatzen zen telebistaren pantalla, laira larai larai lara, telebistaren pantalla. Irudi horiek ikusi eta sarritan bihotzak zarrat, beraz gehiago ez ikustea erabakia nuen bart. Persona maila ezin lorturik, personak hainbat ta hainbat, irudi horiek ikusiz lasai, lasai jaterik ez daukat. Ondo baitakit nerea dela erruaren zatitxo bat, laira larai larai dala, erruaren zatitxo bat. Aitortu behar dut, gai hau ez neukala prestatu da, ba ez ziraz aguantatu. Zu Jon, munduti zoazenean, beti izaten duzu, atletik zale amorratu azalela. Hortxe pasadu duzula zure arratzalderik onenak. Baina era berean, badakit erraleko lagun asko dauzkazula, eta barkatuko diazu konfientzia txiki bat kontatzea, baina hor txetxos lau geundela eta horregia da, argazki bat erakutsi didazu Karim Benzemarekin Santiago Bernabeu. Enke quedamos? Atletizale amorratu naiz,
nahi nuke gaur aitortzea. Ta gustoko dut errealeko lagunekin bazkaltzea. Aste honetan berriz Bernabeun lujoa eta letxea. Askok nahi dute periodikotan Jon Maia bat zainkatzea. Zein ederra den norbera izanik jendea despistatzea. Jendea despistatzea. Sekretu hori kontatu duzu, baina ez da hain albiste. Futbol zelaitan ola ibiltzea, nola ez den horren beste. Enaiz hasiko inorentzako etiketa baten eske. Berdin zait urdin, berdin zait gorri, berdin zait zar ala gazte. Estereotipo denen gainetik librea izan zaitezke. Librea izan zaitezke. Independentzizalea naiz ni, ala diote eta punto. Eraso batzuk jasaten ditut, arkaizu zara lekuko. Baina libreki mugitu hor naiz, buruan sartu orduko. Alata guztiz Bernabeu hortan, balkoan nork konponduko. Ziur nor naizen jakin balute, enintzakela sartuko. Enintzakela sartuko. Piskat makabro jarriko gara. Bakigu bertsolarien bizitza oso gogorra dela. Desorduetan jan, desorduetan edan, desorduetan erre. Oso bizitza gogorra. Zuzara hemen laukote honetan gaztena, eta imaginatzen dut besteak baino gehiago egitegungo duzula. Orduan, pixkat igarkari lana egiteko eskatuko dizut. Zure ustez atzeko hiru horiek nola hilko dira? Jon Maia beti saltxan parrandan, umoretsuta kalean, urteak pasa arren etzaio iantzeman azalean. Baina noiz baiten hil egingo da, bere egina alean. Eta entierroa egingo dugu,
eta entierroa egingo dugu San Mames katedralea. Katedralean ez dago gaizki, ez da inmodu xumean, baina bizitza esan dudanez, bizi nahi nuke unean. Bukaerar arte jarraitu nahi dut, nere barruko umean, nere entierrora enaiz joango, nere entierrora enaiz joango, hiltzen naizen egunean. Eta Andonik ze adin dauka, ez dakit berrogei piko, beti afari, beti bazkari, parranda osten kritiko, alere beti dago puntuan klaseko eta ziniko, orain artean aguantau badu, orain artean aguantau badu, Andoni ez da inoiziko. Oker zabiltza nire hilko naiz, berandu edota garaiz, funeralean imaginatu mila lagun zortzi apaiz. Nik bi pakete erretzen ditut, bita erdi ere bai maiz. Errausten lanik ez da izango, errausten lanik ez da izango, neu erraustuta hilko nahi. Ta Igor berriz hain usasuntxu, beti pakean gustora, zaintzen du bere elikadura eta Pariseko moga, baina flakatuz, flakatuz doa, pasatu ala denbora. Elurtza ez da sekulaiko, elurtza ez da sekulaiko, desagertu egingo da. Egotekotan jaio ta orduan, egon nintzen pixkat lodi, gero argaltzen eta argaltzen, badaukat nahiko histori. Azkenerako nire aurretik, zu izango zara hilzori. Ni izango naiz zuak atzean, ni izango naiz zuak atzean, pasako den aize hori.